hementxe dugu, kamaran beste alde, Eider Bidegain, egunon, Eider. Egunon. Bueno, rock, Arizkun Rock taldeko antolatzaile barne zaude, horre iragarrita duzue, beraz, ekainaren 19-rako ba, konzertu hori egingo duzuela. Kontatu diguzu pixkoa nola dihoan gauza. Bai, berez arte ekainak 19-ekin tokatzen zen, Arizkun Rock, baina, bueno, orain, egoera ikusite, pues, ez da gugu aitzin eta tratzenako dugun edo ez, bueno. Eta, ja, baginun ja talde guztiak lotuek, eta ginen horrean, eta, hoxen. Eta orain ez dakizue posible izango den data horietan ateratzea, ez da? Egoera ikusite gero eta zailago ikusten dugu inalizatea. Gaude, pues, azken momentu arte esperuan, a ber, pues, zerbait ertakutzen edo ez, baino zaila. Eta ze pentsatu duzue, agian ezin bada ekainaren ba, 19-an egin hori atzeratzea edo bertan bera utziko zen dute? Pentsatu dugu atzeratzea, baina eske ezin dugu planekin. Osea, ez dakigu gero talde horiek alko duten aurrerago, edo egoerak ere ez dakigu nola ingo duen, bertzenaz posurren gurteko. Oraingoz, zeren esperoan zaudete pixkoa, zerke erakutsiko dizue konfinamentua altxatzea, ja uzten dituzten horrelako ekitaldiek egitea, horren baimen hoien zain zaudete, norekin zaudete pixkoat kontaktuan horretarako? Bai, bueno, pues, gaude egunen egunerokoa bizitzen ez, eta pues, edo zein berri adratzen dela edo, pues, pixket behire edo udaletxetik zerbait erten duten edo, pues, oi, egunen egunerokoa. Normalean, beste urtetan, jendetza bildu izan da, ez da? Arizkun rock egunean, ez da? Bai. Hasi ginen hola, zerbait txiki egiten, eta urtetik urtera, pues, pixketa handituz, pues, azkenean jendea bildu eta izena hartu du. Zenbat urte dara mazueia Arizkun rock antolatzen? Hau seigarren hau uste dutela. Eta taldeen aldetik ere, ja aldaketa nabarmena, edo beti jarraitu nahi izan duzue nolabait ere senda bat, bide bat, taldeak ekartzerako orduan? Eske saiatzen gara denen gustorak hartzen. Ezin dugu urte batean dene gustoko akarri, pues igual urrengo urtean pues, zerbait hola, bariatuz. Zaila da, taldeak lortzea, edo ja Arizkun Rockek hartu du izena eta taldeak gustora etortzen dira. Bueno, taldean arabera ere bai, baina bueno, guri arandak uten ez gustora etortzen dire eta pues, gero eta erreixa gustu dela talde bat hartzea. Hartzea. Bueno, eta aurrekontu aldetik, aurrekontuare pentsatzen dut, haundi xamarra ibiltzen duzue, ze aurrekontu izaten duzue gutxi gora bera, balen bada jakiterik? Urtean arabera, osea, saiatzen gara urtean zehar riten ekitaldi desberdinak edo adratzen dugu arropa edo merchandisinga edo, eta segun zenbat diru biltzen dugu eta gola, pos, hortik arabera. Ez dakiterten zenbat esakto. Bai. Eta orain, claro, atzeratzen balen bada orain ino maitor, baina erabat ba, ezabatu edo suspenditzen balen bada, kasu horretan badaude ja sarrerak salduak eta guzi hori, osea, lana izango duzu dena berriro uzten... Ez dugu saltzen sarrerik, Da doainik, osea, merimen plazan eta hola, pues, edo zein tortzen da, alde hortatik ez dugu arazoik izin, ze pues, taldeak ere marko diogu zeitz, eta talde natzatik ere dagoen pues, estenarioa eta teknikoak eta denei ez dut, eta jazta, baina jendea ez duen esarrerik, pues, ez dugu gueltatu darko da deus. Beraz, alde horretik ez duzu diru itzuli beharrik izain eta deus ere. Hoi da. Horrek erraizten du nola baitere erabakia, ez da? Bai. Dena den zenbat egoten zarete iotake horranean hori guztia ateratzeko? Pues urten zehar, antolakuntzan gaude bi, baina ere badugu jende gehiago laguntzen dakune, pues, pankarta egiten edo pankarta batzeko orduen edo biltzen gara lau batola eta gero egunan zehar ere normalean lau.
Eta salmentak eta hola nola antolatu dituzu erran edu salmentak kamisetanak eta pixka hori nola antolatu duzu urtean zehar? Pues, izaten dugunen ideia bat edo, normalean, pero txoinak edo iten diku diseinua, eta segidan, pues, eskatu kamiseta edo suaderak edo dena delakoa, eta, pues, WhatsAppetik edo zabaldu, pues, saltzeko ditugola, edo herriko plazanta ere patzen dugu, pues, denda txiki bat bezala, eskatzen dakutenak, hola. Berak, sare sozialak eta laguntzen dute, kaso honetan, nolabait ere bai, publizitatetik zabaltzen kontzertua, gero bestaldetik diru laguntza lortzeare, kamiseta saltzea eta hola? Bai, dudio gabe. Uste dut sare sozialetatik dela gehien mugitzen dena. Eta kartela eta dena ere sare sozialetan ez laguntza dute. Eta ze fetxa jarri duzu tope bezala, Arizkun Rock jakiteko izango den, ez den izango? Pues, gaude esperoa apirilako 26 eta maiatzak 10 artean aber zer erraten duten. Hoi, batu dugu tope bezala, eta gero ezin bada, pues ja, atzeratu edo utzi beharko dugu bertan bera. Dena den, ekaina baduzue, baitere, pentsatzen du, sare sozialetik ingo duzuela publizitatea baden edo ez den, ez da? Bai, ez baldin Bueno, bada erranen dugu. bai, eta nondik hurbiltzen da jendea? Baztandik aparte eta bueno, inguruko herritatik aparte, baitere, oihartzuna badu beste, bazakit, Iruña aldean edo Donosti aldean edo, hartu du oihartzuna kontzertuak edo nola? Pues tortu da jende ere bai iparraldetik, eta, bueno, segun taldea nondik tortzen den, pues tortzen da beraien lagunek edo inguruko jende edo, pues sakanatik taula baitaren, eta gipuzkoatik taula baten bat ere torri izan da. Idatzi dakule, aber nonden plaza edo la, eta bai. Bueno, eta urten ze kontzertua genuen? Oine ezin dugu erran. Sekretua Nahi izaten da dugu. edo taldeak oraindik baina taldeak ja gutxi gora bera bai badakizuen hori deitu eta hori honorekin egin, ez? Bai, taldeak ja aurten gainera segin ginen inoiz baino gehiago, osea, zitiago pues, kontaktu enta eta urtarrileko ja kartela baginun itxie. Eta aurten ere bai, marginun atxaldetik pues, bertze zer baita hola, baina nahi dugu altxatu ezin bali madain, pues, urrengo urteko edo pues, kartelak izateko boom hori, ez? Ordu nolabait ere azken ordu arte uzten duzue ba hori ez ze talde etorriko diren bueno, potentzia edo indarsua izateko deia, ez? Bai, oia. Bueno, pues a ver, Eider, sorteri baduzuen, horrek eran nahi du egoera denantzat ere ona dela. Eta bestela, atzeratzekotan, ze datak dituzue pentsatuak izaten ahal izango zela edo. Zergatik hor gero, bueno. Pentsatu dugu, pues, udazken aldera, zekigu, ireila, urria edo hortik. Baina berez ez dugu nahi idea honiz, gero, planak igual. Bai. Ez Orduan, egiten du. joango zarete, egoerak zer erraten duen, horretara egokituko zate. Bai, hori da. Berra, ongi Eider, baina sorte ona duzuen, orai ez bada gero urri aldera edo egiten alden, eta bueno, esker mila gurekin izateagatik eta hori azaltzeagatik. Bai, esker zuei. Izan ongi. Bai, berdin. Adio.